Etxebizitza Sindikatua San Frantziskon deialdia egin dugu goizeko 8etan, deituta zegoen etxegabetze bat gelditzen saiatzeko. Etxegabetze hau Tamara eta bere familiarena zen, Tamarak 5 adin txikiko ditu eta gaur instituzioek etxegabetze bat zeukaten deitua bere kontra. Lortu egin dute etxegabetzea gauzatzea, ordu bat kostatu izan zaie, 4 auzokide solidario egon dira balkoietan zain, eta tartean suhiltzaileak, municipalak eta ertzaintzak parte hartu du. Etxegabetzea eman ostean, gaur arratsaldean deitu esan dugu Zeiterritan, Mariaren Bihotza plazatik, mobilizazio bat, bai etxegabetzea hau salatzeko, baita ere ematen ari diren etxegabetze guztiak, eta salatzeko San Frantzisko auzoan egiten ari diren negozioa, espekulazioa eta alfombra gorria jartzen ari diren bitartean hainbat agenteei auzokideok kanporatzen ari gara. Beraz, azetetik guztik salatzen dugu etxegabetze honen gauzaketa eta baita ere alternatiba eza. Naiz eta irizpide guztiak bete alternatiba publiko bat eukitzeko, ukatu egin diote eta hostal batetara bideratuko dute familia guztiak.